Harroen nago honekin. Honekin nago. Nik uste dut urte askotako lan izan dela, hau, benetan gustura geratu nahi. Eta gainera uste dut jendea pixkanaka joango dela konturatzen, ez? Lan honek dakarrenarekin. Hasieran berda batzuk esan gote, baina hau novela bada edo zer da, ez? Duen egitura bereziagatik. Baina urteekin finkatuko da, ez? Ikusiko da, ahalegin importantea izan zela. Ni asmoa zen gure herria eta munduaren arteko tensio horri buruz hitz egitea, ez? Zer dugun egiteko guk, 21. mende honetan. Eta hori kontatzeko, kontatu nahi nuen nire mundua nolakoa zen. Eta nire mundua, da itxasoari loturiko mundua, eta kontatzen dut nondik gatozen, ezta? Aitona amonen garaia, gerra garaia, gerra ostea gurasoena, eta gure garaia, pixka bat mugimenduak definitzen duen garai hori ez. Hegaldi batek, ez leku batek, ez karrainongoak, abioi batekoa gara. Orduan, asmo horrekin sortu zen novela. Euskal Herria, 21. mendean, mundu globalizatuan. Nik uste dut, atzera begira ez dela egon behar eta oso pozik nago egindakoarekin, baina bide bada, ez? Eta bidean horrela jarraitu nahi dut, gero eta toki gehiagotara iritsi, gero eta hizkuntza gehiagotara itzulia izan, ez dakit. Nik uste dut, euskaldunok aldugula hori egin, ez? Nire jendea gustatzen zait, personak. Nik uste dut, personak diela asmakizunik handiena, ez? Eta gure akatsak gustatzen zaizkit, nola maitasunagatik dena albo batera uzten dugu, momentu batean. Nola, batzutan geureko garen, ez dakit. Hainbeste alderdi izatea persona batek, horrek asko erakartzen hau. Azkenengo 7 urte hauetan finkatu da nire abotsa. Nor naizen ni. Jendeak irakurtzen duenean testu bat, badakit nire dela. Hori izan da landu dudana 7 urte